Ondo erantzun, gogotsu, denbora hona daukagu eta ondotorriek izan zaitez. Orduan santua lagunda izkuela, geure eukaristia barratien alde ondospatzen. Aitaren, eta semearen, eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Ni joango nale lehengo eta zuek atzetik etorriko zaren. Jauna errukiak ikus. Jauna errukiak ikus. Kristo errukiak ikus. Kristo errukiak ikus. Jauna errukiak ikus. Jauna errukiak ikus. Otoin gure alde, Juan Bateatzaile santua. Otoin gure alde, Pedro eta Paulo santua. Otoin gure alde, Juan santua. Otoin gure alde, Maria Magdalena santua. Arantzazuko San Pedro apostolua, otoiz gure alde. Ariatzako San Bartolome apostolua, otoiz gure alde. Arteako Jesusen bihotza, otoiz gure alde. Bediako Jon Bateatzaile santua, otoiz gure alde. Dimako Pedro apostolua, otoiz gure alde. Igorreko Andra Mari zoriontzua, otoiz gure alde. Lemoako Andra Maria zoriontzua, otoiz gure alde. Ubideako Jon Bateatzaile santua, otoiz gure alde. Ipinaburuko Santiago apostolua, otoiz gure alde. Zeanuriko Andra Mariaren zeruratzea, otoiz gure alde. Urkiolako Antonio santuak, otoiz gure alde. Santu guztiak, otoiz gure alde. Ondo etorriak guztiok, eleiztarrak eta badeak, oinez, kotxez edo autobusez, Arratiako herrietatik edo kanpotik, errokatiba egun honetan, ona urreratu zarien guztioi. Bienvenidos todos y todas. Mendeetako tradizioari jarraitu gura dugu, gure aurrekoari esker gagozgu hemen, eureri esker dugu bizia eta fedea. Katea ez da eten, espirituak bizi barritzen dau gure fedea eta. Fe, religión, espiritualidad se unen en este tiempo
y en este sitio alentando lo mejor de cada uno de nosotros. De ahí surge el deseo de la paz, de pedir la paz y de promover la paz. Ekintza armatua gelditu danetik, gure gizartea lasaiago eta itxaropentsoago bizi da. Baina bakea lortzeko bidea egin beharra dago, adiskidetzearen bidea, barkamenaren bidea. Gure elkar bizitza benetan bakezkoa izan daiten bide hori luzea eta aldapatzua da. Horregaitik otoitzean geldiune hau egitea gogotsu eta indar barritutu jarraitu dagigun. Bakea eskatu bakarrik ez, gagozan lekuan bakea zabaldu daigun. Eta Espiritu Santuaren izenean, gauna zuekin. Zenideok, San Antonioren bitartez jaso dugu otoitzaldirako deia. Urkiola bezalako inguruak itxaropena dario, gu guztiok duintasunez bizitzeko hain beharrezko dugun itxaropena, hain zuzen be. Bakea lortuko dugula itxaroten dugu, eta honetarako itxaropena eraginkor bihurtu behar dugu. Hau ere, Jangoikoaren grazia dugu. Horregaitik, beregana beti urreratzen garenean geure barrura begiraturik barkamena eskatuko dugu. Jesus gauna, guztion bakea eta zoriona nahi gozuzana, erruki gauna. Jesus gauna, zure bakia doailez eskeitzen deuskuzuna, Kristo erruki. Jesus gauna, guk zure bakia munduan ereitzea nahi dozuna, erruki gauna. Erruki dakigula jainko guzti saltzua eta gure pekatua aparkaturik eroan gaizala betiko bizitzara. Zenideok, jaunagaz egoteko gogoa azaldu dugu kantuan, bai. Honetarako indarkeria armatua gelditzea ona da, baina ez da nahikoa. Geure bihotzetako indarkeria eta gorroto guztiak desagertzea beharrezkoa da bakea lortzeko. Ekintza armatua amaitzea
aurrera pauso handia izan da, baina ez da azkena. Zauriak sendatzea gura dugu eta gorrotoa desagertzea. Gure herria dan enborzikuan kimu barria txertatu gura dugu, gizartearen bizitza barri baten irudiko. Vamos a traer dos símbolos que nos ayuden a interiorizar el núcleo de esta nuestra celebración. Por una parte, el hacha, símbolo de un pasado aún reciente de amenaza, de muerte y de odio que hemos vivido. Por otra parte, un esqueje que injertaremos en el mismo tronco seco. Isiltasunean begiratu dagiguzan irudi bi honeik. Bata lehen irudia aizkora, bestea ostera etorkizenaren irudia, landara berria. Egin dagigun otu izan. Jauna, zuk esana da, bakegileak zure seme alaba deituak izango dirala. Egizu eten barik lan egin dagigula, egi asko bakezendua, dakarren zuzentasuna gizon emakumen artean nagusi izan daiten. Eta horrela, gizon emakume guztiak famili bat egin dagigun bakean, eta benetako anai arrebetasunean bizi izan gaitezan, zu Kristo gure jaunaren. Jangoikoak susterretik barriztu gura gaitu. Gorrotoa eta gogorkeriaren soineko erentzi gura dugu. Este ofrecimiento de una vida nueva es para nosotros, es para hoy. Entzun dagigun. Baruk profetaren liburutik. Jerusalem, erantzi dolu eta atzekabatako soinekoa. Jantzi betiko jangoikoaren aintzaren ederra. Batu zure gorputza jangoikoak emoten dutzun zuzentasunaren soineko ganekoaz. Eta eserri buruan betiko aintzazko koroia. Agertu dutzezelako jangoikoak zure dizdira. Zerupean bizi diran guztieri. Jangoikoak izen hau emongo dutzu behin eta betiko. Bakea zuzentasunea, ospea jangoiko zelaitasunean. Jagi zaitez Jerusalem, igon gainetara, begira sortaldera eta ikusi zure semeak. Sortaldetik, sartalderaino, santuaren berbeak batutakoak. Pozarren jangoikoa, eurekaz gogoratu dalako. Oinez urten eben arerioak eroan da, baina jangoikoak haintzetan ekarten deutzuz. Errege gurdian lez, jangoikoak erabaki dau mendigoi guztiak eta tontorrak luzatzea, zulu uneak betetzea, lurrea bardintzeraino. Israel nasai etorri daiten. Jangoikoaren aintzat zuzendasurik. Pasoiei eta usain ospeko zugatzei Israel guztiei gerizpea emoteko agintu deutze. Bosetan eroango dau jangoikoak Israel bere aintzaren argiz, bere zintzutasunen eta errukiz. Jaunak esana. Cuando el Señor cambió la suerte de Sion, nos parecía soñar. La boca se nos llenaba de risa, la lengua de cantares.
hasta los gentiles decían: el Señor ha estado grande con ellos. El Señor ha estado grande con nosotros y estamos alegres. Gorrotoaren leprak hartuta biziete gara. Garbitu ezala Jesusi eskatzea dagokigu, eta seguru garbituak izango gareala. Eta bake lanak bideratzeko bihotza prestatu. Jauna zuekin. Jesucristoren evangelioa San Marcosen liburutik. Behin, Jesus herri batean zala, legenaz jositako gizon bat azaldu zan. Jesus ikustean, auspez jauzi, lurrera eta erregotu euzon. Jauna, gura badozu, garbitu nahikezu. Orduan Jesusek eskua luzatu eta ikutu egin eban esanez: gura dot, izan zaitez garbi. Berehala aldegin euzon legenak. Jesusek inori ez adierazteko agindu euzon eta esan: zoaz, aurkeztu abadearen gana eta eskaini garbikuntzaren ordainez Moisesek agindutakoa, ezaugarri izan dagien. Gero eta gehiago egiten zan berba Jesusi buruz, eta jente talde handiak batzen ziran berari entzutera, eta berak gaitzetatik osatu izan. Jesus, ordea, toki bakartietara joaten zan otoitz egitera. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jerusalen, erantzi nahi gabe eta zoritxarraren soinekua eta jantzi betiko jangoikoaren aintzaren soineko ederra, esan dauzku Baruk profeteak. Orain, azterketa apur bat egingo dugu bakeari buruz. Zuk zer daukazu erantzi beharreko eta zer jantzi beharreko bakea egitekotan? Dios guiará a Israel con alegría a la luz de su gloria, con su justicia y misericordia. Ha terminado diciendo el profeta Baruk. ¿Confías de verdad en que Dios sigue guiando nuestro pueblo hacia la reconciliación? Jesus uri baten egoala, gizon bat etorri zan lepraz betea. Lepra motaren batek kutsatuta ete dauka nire bihotza? El enfermo de lepra, al ver a Jesús, se inclinó hasta el suelo y le rogó: Señor, si quieres, puedes limpiarme de mi enfermedad. Podemos decirle: ¿puedes limpiarme? ¿Puedes limpiarnos?
Jesusek eskua ezarri eutzon eta ikutu esanez, nahi dut, garbi gelditu zaitez. Eta orduan bertan itxieban lepreak. Sinisten dozu, benetan, Jesusek gu ere osatu geikezela bakerako? Dame, Señor, un espíritu nuevo que haga brotar en mí un corazón limpio. Eso es lo que hemos cantado en el Salmo. Quiero de verdad abandonar mis actitudes y tener un corazón limpio. Unetxu baten isilik geure buruari itaundu ia bakea nahi dugun. Vamos a intentar responder cada uno en unos momentos si de verdad queremos hacer la paz en nuestro entorno, en nuestra familia, en nuestro pueblo. Geure herrian, geure inguruan eta adiskideok. Hor daukagu aurrean oraindik aizkorea saminez sartuta enbor zaharraren bihotzean. Aizkora hori atara daikegu eta atara nahi dugu. Atara dakigu. Al arrancar esta hacha metida en el tronco seco, intentamos arrancar de nuestro corazón el hacha del odio y de la venganza. Vamos a arrancar sobre todo las hachas del dolor de tantos corazones heridos. Eta orain, aizkoriak itxi dauan, zauri horretan, landara barria txertatu dakigun. Bakearen landaria, bizibarriaren landaria. Y en esta herida producida por el hacha vamos a injertar la planta verde de la paz. Gure herria eta gu guztiok bakearen egarritan bizi gara. Vamos a pedir a Dios que nos asista en la tarea de reconciliación en la que queremos implicarnos. Jangoiko aita, kanpoko armak isildu dira, eta guk bihotzeko armak isiltzea nahi dugu. Orain, bakea sortzeko emoiguzu adorea. Entzun jauna gure eskaria. Señor, te pedimos por todas las personas que han sufrido el zarpazo sangriento de la violencia, que todos contribuyamos decididamente a curar las heridas y a pacificar los corazones. Eskatu daiogun jaunari.
Jangoiko aita, gure agintari eta erakundeetako arduradunen alde eskeia torkizuz, gure gizarteko behartzuenen zerbitzari bihurtu egizuz, eskatu daiogun jaunari. Señor, te pedimos por las víctimas, por los presos, por tantas familias que siguen sufriendo, que los gestos mutuos de reconciliación y de perdón nos lleve una convivencia en paz. Eskatu daiogun jaunari. Gu guztion aita ama ona zaren Jaungoikoa. Lagundu egizu trampak barik jokatzen eta bakeak zintzotasunez egiten. Lagundu gure guraso eta irakaslei, guretzat eredu izaten. Eskatu daiogun jaunari. Entzun aita gure otoitzak eta bete egizuz zeure bakez eta indarrez munduko gizon emakume guztiak, zu Kristo zure seme eta gure anaiaren bitartez, Eukaristiaren maila honetan, ogia eta ardoagaz batera, bakia egiteko dugun gogoa eta ilusioa jarri gura duguz. Gure parrokietako umeak altara ondora hurbilduko dira eta bertan isiako dabez uso batzuk. Pikuan adartxo bana daukie, enborretik urten daben kimu barriak, bakearen ikurrat dira. Gure herrietara, lantokietara, eskoletara, eroango dugun bakearen ezaugarri izangura dabe. Barkamena, alkarrizketa, begirunea, maitasuna, adiskidetzea, bakearen ezinbesteko osagaiak. Orain ekarri deutzugu zan, ogi eta ardagone. Lurrarin indarrak eta gizon emakume lana sortuak. Honeixek egingo jakuz biziaren ogi eta betiko zorionaren edar. Dedikatua zu jauna, orain eta beti. Eta egindagigun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia Jangoikoari eskaintzerakoa. Jainkoa gorezteko eta gizona salbatzeko. Jauna zuekin. Eskerrak Jangoiko gure jaunari. Eskerra zuri Jainko jauna, zeuk egin gaituzu, alkar maitatuz zeuretzat bizi gaitezan. Zeuk emoten deuskuzun doaia da, batak besteari ondo eginez alkarrekin bizitzea, eta geure posetan eta naigabetan alkarren lagun izatea. Eskerra zuri Jainko jauna, zuk bizia maite dozu, eta bizitzara deitzen deuskuzu. Gure betiko zoriona nahi dozu, eta zeure berbea emon deuskuzu. Geube betirako biziko gariala, Kristolez, eta orduan ez da gehiago izango eriotzarik, ez oinazerik, ez negarrik. Horregaitik, Jainko gure aita, eskerrak emoten deutzuguz, zugan sinisten daben guztiekin batean,
eta santuekin eta ingeruekin goratzen zaitugu ago batez kantari. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizuz badau gitar daunek, zeure espiritua izuriaz. Zu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezan guretzat. Berak saldu ebenea eta bere guboz gurutzera joiala. Ogia hartu eta eskerrak emonez, atitu eban eta bere ikaslei emone utzen esanez. Hartu eixue eta jan guztiok honetatik, hau neure gorputza data zuentzat emongo bada. Afalunduan bardin kaliza harturik, barriz ere eskerrak emonez, bere ikaslei emone utzen esanez. Hartu eixue eta edan guztiok honetatik, hau neure odolaren kaliza data. Itun barria eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatua parkatzeko isuriko dana. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zure semearen eriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskintzen deutzuguz. Zuri eskerrak emonez, altaran zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen deutzugu, Kristoren gorputz odola gartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gai izala. Gogoar izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoan zuela izea. Ero eizu maitasun osora gure Aita Santuarekin, Mario gure gotzainarekin, gure Elizgizon eta Elisandra, katekista eta laguntzaile guztiekin batean. Gogoan izan jauna, mundu honetatik zeuana eruan dozuzan, Elorza familikoak, Felisa, Juan eta bere familikoak, Justo eta familikoak, Bernardo eta familikoak, Jose eta Jesusa, Carmen, Carmelo, Miren, Jose, Toribia, Felipe, Tere, Manterola familikoak, Juantxu eta Javier, Bengoa familikoak, Aramburu Zaiza familikoak, Eugenio eta Petra zure zerbitzariak, eta arratiko hildako guztiak, aurten hildiran guztia behintzat. Eriotza zure semearekin bat egin diran honek, biztueran ere berarekin bat izan daitezela. Eta gogoan izan jauna,
Biztuteko itxaropenean joan diran gure etxeko eta hildako guztiak, hartu egizu zure arpegiaren argitan. Errukizak iguzarren gu guztio betiko bizitza jaretzi dagigun, Jangoikoaren Ama Maria doatzuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diran santuekin. Eurekin batean goratu zaiguzan, zu Kristo zure semearen bitartez. Honek bitartez, honekin eta honean, zuri aita, Jangoikoan guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Eta orain, alkarreri eskuak emonez, jaunaren otoitza cantau da girun. En la oración de Jesús pedimos que llegue su reino de paz. Y lo hacemos entrelazando las manos. Zanbatzaiak aginduta irakatziari jarraituz, bosez beterik kanta dagiru. Adiskidetasuna maite dozun eta bakezaleen bihotzean bizizaran Jangoikoa. Emoiguzu guztioi zure benetako bakea eta laguntza. Lagundu egiguzu alkarregaz leial izaten. Beti zintzotasunagaz berba egiten eta norbere eta gizarteari dioak gainditzen. Ez dagigula inor gorrotatu, zuk danok maite gaituzu eta zu zara gure benetako bakea. Errege bizi zarata gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Bosez eta bihotzez emondagigun bakea alkarti.
Ona hemen, Jaungoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen dauana. Zoriontzuak haren maira deitua. Jauna. Ni ez da, Señor, zure etxean sartzeko, baina ezaixuz bat eta osatuko. Kristokebidean ekin nahi dugula, baina ezagutzen gozuz, ahulak gara. Eta egin nahi duguna, ezin eginean jausten gara. Indartu gagizuz, bakearen zerbitzari izan gaiteza. Padre de bondad, tú nos enviaste a tu Hijo Mesías esperado, el dador de tu paz. Ponnos mirando a las personas que están sufriendo en nuestro pueblo. Y con ellos queremos acercarnos a ti, pidiéndote que nos des fuerza de reconciliación, que nos transmitas esperanza, que nos hagas sentir la alegría y la paz. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amén. Bueno, mesa amaitu baino lehen, hemengo abaden partez, Urkiolako ekipo pastoralen izenean, gure agurrik beroena, arratiko jenteentzat, guretza izan da poza, handia, eta ondo etorria eta egun ona pasa, eta urrengo urtea arte, betiko moduen aurten egin dozue ibilaldia, peregrinazioa, errogatiba, eta datorren urte ere, berriz, hauze gure esperantza, berriz ikustea hementxe, Urkiolan. Onde bili eta eskerrik asko etortzea gaitik. Bakerako dugun gogua, ez dugu Urkiolan itxiko, ez dugu gordeta eroango. Bake usoak mundukoak izan behar dugu. Gure lekuetara itzuli eta egunerokoan bakearen alde lanean ekin. Hauxe adiarazteko Eleizatik urteten dugunean benetazko uso bat askatuko dugu. Duan danok sakabanatu barik joango gara eskilaratara. Eta han uso bat askatuko dugu. Eta momentu hori aprobetxatuko dugu gaurko oroigarri munduan guztiakaz argazki bat ataratzeko bai. Horregaitik mesedez ez gaitezan. Bai, gauzatxo bi. Bata orain, bedenkapena San Antonioren erlikiagaz emongo duzu abadeak. Gero, kanpur urteretakoan, lehengo joango dira abadeak, eta zuek atzetik etorriko zare, baina astiro, ondo. Eta hirugarren gauzatxoa da, guk hemen museo txikitsua daukagu, baserri munduko museo txikitsu bat. Esan dotzate Txarori eta Mari Carmen Etxebarriari hemen egoziran San Antonio egunia be zabaltzeko museo txori ikusi daizuen. Ze hor dago zan gauza asko arratikoa dira. Eskerrik asko. Esan nahi dut, mitxara joanko apurtxu bat mitxara. Esan nahi dut, baita be, eta bai. Eskerrak anezen. Uso hori anezen baserrikoa da. Zuzenean gaur ekarri dau Forti. Eskerrak berari. Lehenengo eta behin, arratiko aleiztar eta herritarrei. Bereziki, antxinako ohitura zainduz, oinez etorri zaren. Eskerrak baita be, Lemoako eleiztarrei. Hau gertatzeko egindaben lanagaitik. Koru, organista, irakurle, ohartzaile, katekista eta katekizikumiak, trikitrilariak, eskerri beroen apa, zuei. Eskerrak Urkiolako abade eta laguntzailei.
Eskerrak baita be, ekitaldi hau komunikabideetan zabaldu da bendi. Eskerrak Arratiko mankomunidadeari bere laguntza gain. Orain, bedeinkapena hartun eta kanpora aurtengo.